guraso izatea erraza ote da. Eta gaia berriz horrak zutatzen. Lagun bat etorri zaizu gaur, esanez, aurdu geratu da. Lagun bat etorri zaizu gaur, esanez, aurdu geratu da. Beti beste lepe ibili beharra, baina beti atera beharra indarra. Pentsatu gugan pentsatzea engarran bakarran. Gure burua maitatzea ez da eta txarra. zuen kurso bukaerako bidaia kolokan dago. Irakasle zuekin joan nahi ez dutela. Zuen kurso bukaerako bidaia kolokan dago. Irakasle zuekin joan nahi ez dutela.